Hor xalan lesioa etorri duen, beak joku galdu zen, eta bi joku galdu ziren, eta oain gainea atzeneko partidutan asko sufritzen ikusi Gabel, ezin, golpi gabe, eta beti ezinen. Eta ezin horrek asko sufriarazi dio kantxan, eta kantxatik kanpo buruari buelta asko eman dizkio. Bueno, hortxe amaitu da partida. Zurrizta Dotorea, 22 eta 18, esan bezala, 10. puntua Irujo eta Zabaletarentzat, gorenean lider geratuko dira bakarrik. Eta Xalak eta Barriolak heldu den asteburuan Pablo eta Albitxuren aurkakoa izango dute. Eta profesionalak dira, egin ahal guztiak egingo dituzte partida hori irabazteko, gainera hori irabazirik euren enpresako beste bikote bati aukerak eman diezazkiekete. Irabazleetako bat, Jose Javier Zabaleta, Elena Azbeitiarekin. Jose Javier, zorionak. Eskerrik asko. Berba da partiduko gauzarik onena zeure jokoa izan da, ezta? Hala, iruditu zaigu guri behintzat. Bueno, ni saiatu naiz ez hasieratik konfiantzaekin atera. Eta nik uste izan ditut ez, 3-4 fallo ez argi. Baina, hor ere gustora ez, piskat gehiago eman diot pilotari uste dut. Eta nahiko pozik ez. Fresko gaur? Berba da aurreko asteburuan baino gehiago? Fresko. Pasaren astean joan nintzen ezker pareta bilatzera ez, asko albizuri. Eta gero neukanen emateko ez nion asko eman, baina gaur hasieratik hori atera niz pixka gehiago ematera eta konfiantza hartzera aurrengo partidarako eta semifinaletarako, ez? Puntuak ez zuen aparteko baliorik, baina tira, 10 puntu eta lider. Horrela bukatzea ez da txarra, oraindik ez dago bukatuta, baina tira, horrela bukatzea ez dela txarra finala aurreko ekiteko. Ez, pozik ez. Urrengo partidari irabazten dugun eta bukatzen dugun ligi hau irabazten eta joko narekin semifinaletarako eta hor lehenbizikoa geratzen bagara oso pozik. Gaurko partidu oso azkar joan da aseran, datu oso esanguratsua badago, alegia 19 tanto, 19 minututan jokatu dira, beraz dira. Txistu bizian joan da partida, gero, bukaraldera pixkate peldu edo jokoan sartu zarete pixka, baina tira, partidua ez da honek izan. Ez, egia esan, partido txarra izan da, ez. Bigarren parten igual pixka pelota giratu egin dira, eta horregatik izan dira tantoak pixka luzeagoak, ez, baina hasieran berriz, Salak egin ditu niri bisake horrezkerrez ez dituala eraman. Lehenengo zaila izan dela eta bestea ere ezkerparetatik gaizki atera zait. Ez diot ongi jo eta hori ez. Ederki, zorionak, Jose Javier. Eskerrik asko.